35 urte inguru, Lourdes, Xabierrek ere zerikusia izan zuen, sorreran, ikastolaren sorreran, eta Lourdesek ere plastika ematen zuen, nire hitzitzaian tokatu, ni hasi baina aurre lehenago izan zelako, baina Egape ikastolako eskaileratan eskuineko paretean dago marrazki hau. Lourdesek Egapeko ikasleekin egindakoa. Eta horregaitikan aukeratu dugu, marrazki hau berak eginikoa dalako. Eta etxe honetan bizi izan ziren, Lourdes Iriondo eta Xabier Lete, euskal kantagintza berriaren aintzindari eta ikur, olerkari, antzerkigile, kultur eragile. Eta lehen esaten duena, Xabier Letek Salvadorren ohorez edo esan zuena, txori kantazale ederra esan zuen, da guk jarri duguna da, txori kantazale ederrak nun ote zaudete kantari. Eta espero dugu betirako hemen egotea, eta edozein urnietara hurbiltzen denean, jakingo du, hemen bizi zirela.